67 koronavirus kasu atzeman dituzte Nafarroan azken 24 ordutan. Alsasu, Berriozar, Zizur eta Iturraman erregistratu dira igoerak. Gaur hasiko da AstraZenecaren lehen dosia jaso zuten funtsezko lanbiden taldei bigarren dosia emateko txertaketa. Nafarroko gobernuak doluminak adierazi ditu Adolfo Eraso Romeroren heriotzagatik. Neurri judizialak dituzten adingabek esku hartze sozialeko proiektu berritzaile baten bidez gurbindo etxean baratzeko, animalia zaintzeko eta sukaldaritza tailerrerako jardueretan parte hartuko duten. Euskadik Nafarroan egindako Avantius kudeatzaile prozesala ezarriko du bere justizia administrazioan. Nafarroko ibaien egoera ekologikoak bere serie historikoko daturik onena lortu zuen 2020an. Zubiartek helduentzako euskara ikastaroetarako matrikula epea ireki du euskaratu bizitza lelopean. Iruñeko udalak harrera egin dio Osasuna emakumeen taldeari zeina denboraldi honetan Iberdrola ligako lehen mailara igotzetik hurbil geratu baita. Herriberriko antzerki jaialdiko sarreren salmenta gaur hasiko da. Nafarroko promozio bideoa 80.000 bistaratzetik gertu. Fiturren aurkeztutako Basandere La Señora de los Bosques bideoklipak azokaren asteburuko ikusiena izan zen. Maiatza hilabetea kutsatzen gorakadarekin itxi da Nafarroan. Foru gobernuak emandako behin-behineko datuen arabera 67 positibo zenbatu dira azken 24 ordutan. Bezperan baino 7 gehiago dira eta duela astebete 53 ziren eta duela 14 egun 50. Hala, egoera epidemiologikoaren hobekuntzak halako apaltze bat atzeman da Nafarroan. Alsasu, Berriozar eta Zizur nagusia udalerrietan eta Iruñako Iturrama auzoan 5 positibo atzeman dira eta Iruñako bigarren zabalgunean 4. Azkenik 3 kasu zenbatu dira Noainen, Azkoienen, Garesen eta Iruñako Arrotxapea auzoan. Koronavirusaren aurkako 40.000 dosi inguru ematea aurreikusi du Osasun Departamentuak aste honetan. Hoien artean, hasiera batean AstraZenecarekin txertoa jaso zuten funtsezko lanbidetako taldentzako bigarren dosia dago. Talde horretako 60 urtetik berakoen kasuan Pfizerrekin itxiko da eta baimena informatua sinatu ondoren AstraZeneca etxeko txertoarekin. Nafarroko gobernuak doluminak adierazi ditu Adolfo Eraso Romero kimikari, geologo eta glaziologo estelarraren heriotzagatik Plasentzian Katedresen 86 urte zituela. Maria Txibite presidenteak telegrama bat bidali dio Erasoren familiari eta hark egindako lan zabala aitortu dio, neurri handi batean aldaketa klimatikoa aztertzeari buruzkoa. Glaziarretan aditua den zientzilari estelar honek Francisco de Javier saria jaso zuen 2018 urtean. Gazte justiziaren eguneko zentrora joaten diren gazteek esku hartze sozialeko proiektu berritzaile baten bidez Gurbindo etxean Arantzadi parkean baratzea, hazteko eta animaliak zaintzeko jardueretan zein sukaldaritza tailerretan parte hartuko dute. Zentroa lehen zegoen tokitik Errotazar kaleko nekazaritza eta abeltzaintzako interpretazio zentrora aldatu da Iruñeko udalaren Gurbindo etxea bezala ezagunagoa denera, eta Fundagrok kudeatzen du UAGNeren fundazioak. Atzo goizean Carmen Maestu eskubide sozialetako kontseilaria zentroan izan da. Kokapen berriari esker adingabekin esku hartzeko proiektu berritzailea abian jarri ahal izango da, espazioak eta jarduerak desgaitasun intelektualak duten pertsonekin eta adinekoekin batera partekatuz. Zehazki sukaldaritza, baratza eta animalien zaintzako programetan egingo dute. Hoiek Fundagrok gure sustraiak sukaldaritzako lan aurreko tailerra ematen du eta adinekoen lakarra elkarteak ematen dituzte urrenez urren. Azken horrek lursaileko 2000 metro karratu inguru landatzen ditu eta lortutako produktuak jangela sozialetara eta elikagaien bankuetara bideratzen ditu.
Egoera hori maeztu kontseilariak adierazi duenez, zailtasuna izan ordez aukera ederra da eraikuntza komunitarioa indartzeko, hori baita zentroaren filosofia eta horrela denen arteko sinergiak eta trukea eta harremana sortzen dira. Zeren esku hartzeak zenbait jokabidetan berriro erortzea saihesteaz gain, gizartaratzea eta haien bizimoduaren aurrean alternatibak bilatzea ere izan behar ditu helburu, adierazi du kontseilariak. Gurbindo etxea Iruña erdian dago, ingurune natural eta irekian eta kokapen berri horrek ingurumenaren eta ekologiaren aintzineko errespetuzko balioak integratzen laguntzen du. Hezkuntza ekintzarekiko zeharkakoak izanik. Instalazio berriak ezagutzeko bisitan honako hauek izan dira maezturekin batera Maria Caballero, Iruñeko udaleko zinegotzia eta Felix Bariain, UAGNeko lehendakaria, Ines Frances eta Olga Txueka, personen autonomia eta garapenerako Nafarroko agentziakoak, eskubide sozialetakoa, Jesus Jimenez eta Jorge Ollero, migrazio politika eta justizi departamentuko zerbitzuaren zuzendariak. Pedro Ardaiz eta Jose Luis Otano, Fizain Fundazioaren kudeatzailea eta zentroaren koordinatzailea, urrenez urren, eta Raúl Pilar gure sustraiekoa. Maria Caballero eta Felix Bariainek Gurbindo etxearen jatorria gogoratu dute 2012 urtean, alegia. Helburua zen eta oraindik ere izaten jarraitzen du, herritarrak eta zehazki haurrak sentsibilizatzea nekazaritzaren eta abeltzaintzaren balioaren inguruan. UAGNeko lehendakariak ondorengoa nabarmendu du. Pandemian zehar ohartu gara garrantzitsua dela elikagaiak geuk ekoiztu ahal izatea eta funtsezkoa da mezu hau herritarrei helaraztea, lanbide horri balio eman diezaion biztanleriari jaten emateaz gain ingurumena babestu eta despopulatzearen kontra borrokatzen baitu. Proiektu honek Gurbindo etxearen emakida indartzen du ingurumenarekin eta iraunkortasunarekin zerikusia duten gaien inguruan sentsibilizatzen jarraitzeko. Persona ahulenei lagunduz gizartaratzearen bidez, adierazi du Bariainek. Euskadik trakasa instrumentalek 2004tik Nafarroan garatutako Avantius kudeatzaile prozesala ezarriko du bere justizia administrazioan bi erkidegoetako gobernuen arteko akordioaren ondoren. Orain lankidetza hitzarmen baten bidez berretsi beharko da. Hilabete batzuk lanean daramatzan akordioa astelehenean itxi dute, Euskal Ordezkaritza Judizial bat Iruñera joan den egunean, bertan Avantius sistema bertatik bertara ezagutzeko eta egunero erabiltzen dela egiaztatzeko. Lanerako eta prestakuntzarako bilera ezberdinetan edota esperientziak Nafarroko Justiziako administrazioko langilekin partekatuz, Euskal Ordezkaritzak egiaztatu ahal izan ditu, Avantius eraginkorra izan daitekela eguneroko lanean, epailentzat, fiskalentzat eta abokatuentzat. Euskal Ordezkaritza, Euskal Autonomia Erkidegoko Justizia Auzitegi Nagusian lanean aritzen diren aktore judizialen ordezkariek naiz Eusko Jaurlaritzako justizia arloko arduradun gorenetako batzuk osatu dute. Adar horretako sailburua den Beatriz Artolazabal buru zutela. Hoiek guztiak Nafarroko gobernuak hartu ditu hots Migrazio Politika eta Justizia Kontseilari Eduardo Santosek eta Unibertsitate Berrikuntza eta Eraldaketa Digitaleko Kontseilaria Juan Cruz Zigudosak. Avantius sistema Euskadin edatuta Euskal Justizi digitalizatu ahal izango da. Espediente judizial elektroniko osorik ezarrita. Sistemari esker operadore juridiko ezberdinen arteko komunikazioa erraztuko da Euskadin eta horrela prozesuak azkartu eta informazioaren segurtasuna bermatuko da. Era horretan Euskadik bat egingo du Nafarroa, Kantabria, Andorrako Printzerria eta Aragoirekin kudeatzaile prozesala erabiltzen duten lurralden zerrendan. Horren bitartez, espediente judizialen kudeaketa integrala egin daiteke segurtasun handienarekin eta espediente judizial elektroniko bakarraren barruan prozesu judizial batean parte hartzen duten operadore guztien lana erraztuz. Hitzarmena erabiltze aldera, baldintzak laizter ezagutuko dira, baina Nafarroak jabetza intelektualeko eskubideen titulartasuna izango du, eta Euskadirekin trukatuko ditu bi komunitatentzako inolako kosturik gabe batak zein besteak sisteman egin ditzaken hobekuntzak.
Bileran Eduardo Santos pozik agertu da akordioarekin hainbat arrazoiarengatik lehenik eta behin nabarmendu du Nafarroan enpresa publiko bateko trakasa instrumentalek garatutako produktu teknologiko baten kalitate handia erakusten duela. Foru komunitateko errekek 2020 urtetik izan duten egoera ekologikorik onena dute, Europak eskatutako parametroen arabera. Urte horretako datuak erregistratuta bai daude. 2020an egindako kontroletatik ateratako 128 laginketa puntuen 178 lortzeak gutxieneko ekologikoak betearazi direla esan nahi du. 2000 urtean ingurumen eskakizunak betetzearen portzentajea 50% ingurukoa zen. Aitzitik 2020an orokorrean atzemandako hobekuntzaz gainera, egoera oso ona zuten gunen portzentajea, serie historikoan ezagutu den handiena izan da, 25%ra hurbilduz. Aldiz txarra edo urria adierazleak duela gutxi 20 ingurua ordezkatu zutenak, 3tik hurbil dabilen hondar volumen bat soilik izatera heldu da. Alderdi negatiboan tarte kezkagarrienak argaren gunetan lokalizatzen dira Iruña, Arakil, Ebro edo Zidakoseko ur beheretan beste tarte batzuetan artean. Erreken egoera ekologikoa erabakitzeko jarduera landagarapeneko eta ingurumeneko ekonomi zirkulararen eta klima aldaketaren zerbitzuko zuzendaritzak eta departamentu horrekin atxikitako Nafarroko ingurumen kudeaketarako enpresa publikoak eta lurralde kohesioarekin atxikitako tokiko azpiegituren Nafarroak NILSak garatzen dituzte. Egoera ekologikoa erabakitzeko aztertutako parametroen artean aipagarriak dira adierazle fisiko-kimikoak eta biologikoak. Adierazle fisiko-kimikoek 2020an ona eta oso ona balioak erregistratu dituzte gunen 82,5%. Ez betetzeak soilik erregistratuz nitratoaren balio handiengatik emari urriko arroetan adibidez Zidakos, Robo, Irantzu eta Odron ibaietan. Adierazle biologikoei dagokionez bere betetze maila pixka bat baxuagoa da 60%. Araua hausten duten guneak Arakil, Zidakos, Iruña inguruko Arga eta isurialde Mediterraneoaren ibaietako erdiko beko tartean aurkitzen dira. Azterketa sareak ia 100 ur masa eta 2000 kilometro barne hartzen ditu eta hauek denboraren joanarekin edatuz joan dira. Ibai gehiagotara edatuz, maiztasun handiagoarekin, oinarrizkoagoak diren adierazle biologiko eta morfologiko kopuru handiagoa lortuz, oinarrizkoagoak diren fisiko-kimikoen aldean. Azken hauek sarbidearen erabilerarako ala nola pertsonak bainatzeko eta faunaren erabilerarako kaltegarriak gerta litezken azido, nitrato, fosfato eta bestelako sustantzien presentzia neurtzen dute. Bigarren, kontrol maila bat parametro biologikoarekin lotuta dago, hemen makro ornogabe batzuk aztertzen dira arraien oinarrizko janaria izatera dator eta bere presentzia edo gabezia sintoma bat da. Ez jada detektatuko isuriena, aldez aurrekoak eta haien agerikoak ez diren beste batzuenak baizik. Azkenik adierazle hidromorfologikoak daude, hauek dagoeneko ur ertzetako landaretzaren egoera, faunarako oztopoen presentzia edo gabezia, adibidez, presak barne hartzen dituzte. Osagai hauen guztien neurritasunak Nafarroko azaleko uren egoera ekologikoa kalibratzea ahalbidetzen du, zein gaur egun, 2020ko behin-behineko azken txostenaren arabera, oso itxaropensua den bere eboluzioari dagokionez, baino eremuen kasuen bezala. Behin-behineko balantzearen arabera Bidaso erreka eta Kantauri isurialdeko gainerako ibaien egoera oso ona da, Ebro. Ona orokorrean baina Tutera eta Buñueleko azken tarteko gunek ez dituzte betetzen kalitatearen helburuak. Keiles, Alama eta Maior, Keiles eta Alama ibaien egoera ekologikoa ona da, baina Maior ibaiaren hainbat tartetan arau hausteak atzeman aldira. Ega ibaiaren egoera ekologikoa orokorrean ona izan da 2020an zehar, soilik San Adrianeko gunean, ibaiaren amaiera gunean, ez betetze bat erregistratzen da. Urederra ibaiaren egoera ekologikoa ona da. Aragoi ibaiaren egoera ekologikoa ona da. Erro, Urrobi, Irati, Areta, Salazar eta Eska ibaien egoera oso ona da adierazle fisiko-kimikoei dagokionez.
Zidakosek ez du betetzen egoera ekologikoa eta bere gune guztietan arau hausteak erregistratzen dira. 2020ko Arga ibaiaren egoera ekologiko aldakorra da bere ibilbidean. Goi-Ibarretik Iruña barna doan ibaiaren ibilbide hasiera arte egoera ona da. Gune honetatik Ororbiako gunera arte ibaiaren egoera eskasa da. Arakil ibaia hasieratik bere ibaia ahora arte egoera onean dago, azken gunean salbu bertan kalitate helburuak betetzen ez dituelako. Ultzama bere egoera ekologikoa erdi mailakoa da, izan ere ibaiaren tarteko bi gunetan erregistratu zen egoera ekologikoa ez zuela betetzen. Arakil bere egoera ona eta neurrizko artean dago. Ziordiatik Irurzunera ibaian arau hausteak daude adierazle biologikoen balio baxuen arabera. Larraun egoera ona oro har, baina Urritza eremuan adierazle biologikoetan ez betetze bat erregistratzen da. Uharteko Zubiarte Euskaltegi Publikoak gaur 2021-2022 ikasturterako helduentzako euskera ikasteko ikastaroetan lehen matrikula epea ireki du. Interesatuek ekainaren 20 arte izena eman dezakete. Euskaltegiak maila guztiak eskaintzen ditu: A1, A2, B1, B2 eta C1. EGA eta C1 mailako azterketak prestatzeko ikastaro bereziak ditu. Aurrez aurreko ikastaroak eta autoikaskuntzakoak goiz, arratsalde eta gaueko ordutegietan dira. Txandaka joateko aukera dute ikasleek. Halaber, mintzamena lantzeko berariazko ikastaroa B2 mailan hainbat kanpo taldere baditu. 2021-2022 ikasturterako eskaintza zabaldu du Euskaltegi Publikoak. Ikas prozesu osoa online egiteko aukera izanen da. 2 saio online astero ordutegi jakin batean edo mintza saioa online autoikaskuntza modalitatean. Unibertsitatekoak ez diren irakaslek ikastaro hauek egin ahalko dituzte eskola ordutegitik kanpo eta dohainik Hezkuntza Departamentuko prestakuntza planaren parte baitira. Informazio osoa Euskaltegiaren web orrian. Izen ematea online egingo da, modu presentzialean egin nahi izanez gero, 848 43 10 telefonoa deitu behar da eta hitzordu eskatzeko edo Euskaltegiko postara idatzi. Iruñeko udalak harrera egin die udaletxean Osasuna Klub Atletikoko emakumeen taldeko zuzendaritza taldeari, kidego teknikoari eta kapitanei. Izan ere, taldean jokatutako azken jardunaldira arte borrokatu baita Espainiako emakumeen futboleko maila gorenera, Iberdrola Ligako lehen mailara igotzeko. Ana Elizalde lehen alkateordeak eta udalbatzako kidek zapore oso ona utzi duen denboraldiari maila zigotzea lortu ez den arren aitortzeko ekitaldian parte hartu dute. Osasuna Klub Atletikoaren aldetik harrera hortara bertaratu dira Luis Zabaltza lehendakaria, Cesar Muniain klubeko lehendakari ordea eta Osasuna Klub Atletikoko emakumeen taldearen lehendakaria, Izaskun Maiz entrenatzailea eta taldeko 4 kapitainak: Maigarde, Leire Fernandez, Miriam Ribas eta Vanessa Rodríguez. Elizaldek ahalegina, adorea eta eredugarritasuna azpimarratu ditu eta borrokan jarraitzera animatu ditu maila zigotzeko helburua lortze aldera. Zabaltzak, Muniainek eta Gardek zaleen eta hiri osoren laguntza eskertu dute urte bizi eta oso berezi honetan Osasuna Klub Atletikoaren mendeurrena baita. Igandearekin txapelketaren bigarren faseko azken jardunaldian, Osasunako emakumeen taldeak ez zuen bere esku maila zigotzea. Racing taldearen aurkako partida irabazi behar zuen Santanderren eta hala egin zuen argi eta garbi 1-5, baina Alaveseko emakumeen taldeak Atletico Madril B taldeari 0-2 irabazi zion. Gorritxoak bigarren postuan geratu dira, Gasteiztarrengandik puntu bakarrera eta eztia Espainetan dutela. Denboraldi honetan Osasunako emakumeen taldeak 24 partida jokatu eta 16 garaipen lortu ditu, 6 berdinketa eta 2 porrot besterik ez. Eta gainera, maila horretan gol gehien sartu dituen taldea da, hain zuzen 60 gol. Harrera horren bidez Iruñeko udalak klubak zein taldeak egindako lana eta kirol ibilbidea aitortu nahi izan du Covidak markatutako denboraldi honetan, izan ere txapelketaren arauek eta protokoloek eta baita ezarritako edukierak ere txapelketa formatu berria sortu eta eragotzi dute zalek zelaira bertaratzea, taldeak jardunaldi bakoitzean lortzen zituen mugarriekin bat.
Taldea urteak daramatza emakumeen kirola ikusarazten eta bultzatzen eta Nafarroako kirolaren erreferentetako bat bihurtzea lortzen ari da. Uztailaren 16tik abuztuaren 1 bitartean egingo den Herriberriko antzerki jaialdiaren 22. edizioaren egitaraua osatzen duten ikus-entzunezko sarreren salmenta gaur hasiko da ekainak 1, asteartea. Sarrerak jaialdiaren eta baluartearen webgunetan eros daitezke eta aurrez aurre baluarteko lehiatilan jaso ahal izango dira, ekainaren 1tik uztailaren 2, goizeko 11 eguerdiko ordubitara eta arratsaldez 8 zortzitara, astelehenetik larunbatera. Uztailaren 15 31 ordutegia 11 ordubitara izango da, astelehenetik larunbatera. Online eta aurrez aurre erosi ahal izango dira baluarteko lehiatiletan, Herriberriko turismo bulegoan, Herriberriko kulturetxean eta Tafalla kulturgunean. Basandere izeneko Nafarroko promozioko bideoklipa Fiturren YouTubeen bakarrik 99.000 bistaratze baino gehiago lortu dituena foru komunitateko hainbat pasaietan filmatu zen, hala nola, Bardeetan, Zugarramurdin, Herriberrin edo Iruñan. Bideo euskaraz eta gaztelaniaz argitaratuta dago eta filmaketan parte hartutako emakume guztiak artista nafarrak dira. Soy mujer salvaje, de donde nace el agua, que emana en la tierra, nos cuida y arraiga. Hoy Valdorba y todos nuestros valles, ama, cuéntame de nuevo la historia de estas calles. Sorgiñan illoak, zainetan basamor.